aurkeztu dituen aurrekontuei osoko zuzenketa aurkeztea erabaki du eta bueno, ba erabakia ezin zuen beste bat izan. Epez kanpo aurkeztu den proiektu bat da eta beraz materializatzeko oso epe gutxi geldituko litzateke. Ez da sinesgarria, berriro ere jasotzen direlako da urte hauetan eman ez diren diru sarrerak eta inbertsioak. Ez duelako errespetatzen plenoak ba askotan izan duen edo eman duen iritzia, bereziki da sada eraikinarekin, bere salmenta aurre ikusten da dako, eta gainera parte hartzea erabili nahi izan da dako propaganda moduan. Eta ez dugu uste aurrekontu batzuk propaganda egiteko bidea izan behar dutenik. Gure konfidantza agortu da gobernu honekin, eta gure aldetik garbi daukagu osoko zuzenketa dela ba, merezi duen bakarra, eta beraz aurrekontu hauek atzera botatzea eskatuko dugu.